Hemen gauz urrengo pausuan izango dela plastikoski egitea hau. Egin aldugu plastilinagaz, egin aldugu papelakin, egin aldugu zelan da. Bustin badago bebai, ez tozula behar gero egostea, bai? Eta horrekin ere egin alda, bai? Baita ere, lerro zuzena, polikubo erekin ere egin aldugu, bai? Eta, bueno, horren, iten daben bitartean umeak plastilinagaz gauzak, junal gara berarekin hitz egiten, bai? Eta hemen egin dau, ja, lerro zuzen bat, bai? Eta orain, egingo dugu kurbatu azta. Bai. Vale. Nik ere egingo dut zerbait. Egin aldo zuzuz, hau berdina hartu, ez? Eta emon aldo txagu holan, ez? Bueno, hori da, nahi duzun moduan. Oso ondo. Baita ere, regletekin, bai, bata bestian onduan jarritxa, egin aldugu lerro zuzen bat, bai? Lerro zuzen egin alda gauza askorekin, ez da? Bai. Ze oso alexego kurretza jatzu besten batekin itia lerro zuzena? Bai, hankakin. Hankekin? Zelan?